Bueno, klabe publiko eta pribatua sortzeko, instalatzen gara putigen, eta ematen dugu generar, eta mugitzen dugu ratoia generatzeko klabe publiko eta pribatua. Amaitzen denean, ematen dugu save publiki, eta gordetzen dugu adibidez escritorioan, eta bestea save private key, eta gordetzen dugu bai escritorioan nahi dugun lekuan. Ondoren, kopiatzen dugu eskuz klabe publikoa ez emoteko erroreak partekatzerako, eta sartzen gara, zabaltzen dugu eta kopiatzen dugu kontrol V egiten, eta jazta.